Kaixo, egunon bai lankideok, egunon guztio ikusentzuleok, aurtengo udazkena freskotik abiatu zaigu, berriro ere gauean behera egin dute termometroek, atzo berorik etzen izan, eta gauak, dagoeneko ia 12 ordukoak direnez, freskatu egin du, oraindik ere euri hondar bat geratzen da, gehiena bota du, baina ez dago baztertzerik, kostatik oraindik ere hodeiren batek, zaparraskaren bat sartzea, gehien bat itsasertzean, kostaldean eta mendi inguruetan bota beharko luke, baina gero arratsalderako era bat atertuko du inguru hortan. Barnealdean euririk ez, goizean lainobera asko dago, erdi mailako hodeiak, hodei potolo batzuk, arratsaldean gehiago urdinduko du, baina eguzkiak ez du lortuko guztia xurgatzerik, eta berriro ere iparraize hotza gainera. Nafarroan bagurrin hori ziertzen moduan eta indartu egingo da, eta beraz, bai sensazio termiko oso freskoa izango dugu, eta gero zenbakietan ere, gaur, irailak 24 izateko, atera kontuak, ez da, ipar isurian 16, 17, 18ko maksimoak herriren batean behar bada 19-20 izango dira, baina gehienetan 17 inguruan, eta barnealdean atzo baino freskoago, atzo tuteran 20 gradu izan genituen, gaur 18, lekuren batean 19 espero ditugu, bihar euririk ia bat ere ez, goizaldean lanbro izpiren bat ez baldin bada, egunez gradutxo bat gora, eta gero ia ostiralean eguraldi eguzkitsua espero dugu, iparraizea bai, baina arratsaldea eztiagoa izango da, oraingoz, larun batean euririk ez, eta igandekoa gero azalduko dizuet.